Gabon deizuela, martxoaren 8an EHUko bi ikasleri eraso egin zien irakasleak kaleratzeko eskatu dute gaur Leioako mugimendu feministako kideek. Salatu dutenez, gizonezko honek esku makilaz jo zituen greba feministaren harira antolatutako kale jiran parte hartzen ari ziren bi ikasle hauek. Fakultatez fakultate aritu ginen emakume oro gurekin bat egitera gonbidatuz. Erantzun oso positiboa jaso genuen ikasle, irakasle zein langileen partetik, gugana batu baitziren. Kirukiako irakasle bat irten zen guregana, oso modu bortitzean, bastoi bat eskuean zuela, garrasika eta bertan geuden guztiei irainak zuzendu. Bi emakume bastoi batekin jo zuen UPV, EHUko medikuntza eta erizaintza fakultatean martxoak 8an, emakume langilearen nazioarteko egunan. Segurtasuneko langileek adierazi dutenez, irakasleak momentuan onartu zuen bi neskak jipoitu zituela, bere hitzetan mehatxatuta sentitu zelako. Eta ez da, erakusten duen lehen jarrera matxista. Ikasleek salatu dutenez, bere klaseetan emakumezkoen kontrako lekuzkanpoko irainak esaten baititu. Honen bestez, neurriak hartzeko exigitu diote Euskal Herriko Unibertsitateari. Erasoak eraso eta oztopoak oztopo, 230.000 emakumek egin zuten bat martxoaren 8ko mobilizazioekin. Euskal Herriko mugimendu feministarentzat erabateko arrakasta izan da eta inflexio puntutzat jo dute. Adierazi du mugimendu anitza eta belaunaldi artekoa dela ikustarazi duela, eta aurrez antolatuta zeudenak eta ez zeudenak mobilizatzeko gaitasuna izan duela. Mundua geldi dezakela erakutsita, orain eraldatzen segituko duela ere iragarri du. Era berean, erantzukizuna eskatu die arduradun politikoei, eta esan die 15 minutuko lanuztea egin eta jendarteari ardura eskatzea baino askoz gehiago egitea dagokiela. Erantzunak emateko garaia dela. Igandean, Iruñan manifestatzera deitu dute, Espainiako Auzitegi Konstituzionalak Nafarroko hainbat legeren kontra hartutako erabakiak salatzeko. ELA, LAB, ESK, Steilas, gure esku dago, Geroa bai, EH Bildu, Aldugu, munduko medikuak eta sos arrazakeriak bat eginda egin dute deialdia. Salatu dute konstituzionalak berriki indargabetu duela, osasun arreta unibertsala bermatzeko legea, eta aurretik besteren artean botiken berrordainketaren zama arintzeko legea ere indargabetu zuela gogorarazi dute. Deklarazio hau sinatzen dugunok Espainiar estatuan dagoen bultzada zentratzailea eta sozialki atzerakoia salatzen dugu. Auzitegi konstituzionalak eta estatuko beste instantzia batzuetatik hartzen ari diren erabaki horiek babesari gabe uzten ditu egoera larrienetan dauden pertsonak. Deitzaileen esanetan, konstituzionalaren erabaki horiek atzerapauso hirukoitza dira. Batetik, eskubide sozialak murrizten dituztela iritzi diotelako. Bestetik, Nafarroaren autogobernua eta erabakitze ahalmena kaltetzen dutela ulertzen dutelako. Eta azkenik, politikaren judizializazioa, demokrazia eteten ari delako. Burujabetzarekin lotuta, burujabe hobe lelopean ospatuko dute igandean Larrabetzun independentzia eguna. Euskal Herriaren independentzia aldarrikatuko dute, eta areago, burujabetzaren aldeko aldarria egingo dute, hezkuntza, elikadura, feminismo eta memoria historikoa bezalako alorretan. Gure dugunera, burujabe hobe lelopean, erakutsi edo aldarrikatu edo ospatu, nik uste dut adjektibo asko erabil daitekela, oso modu serioan eta sakonean. Behar bada gure herria izan daitekela Larrabetzu Euskal Herria independentea, eta badeko gula independentzi horreri zarremoan eta zelan hornitu. Igandean egingo dute ekitaldi simbolikoa, baina udalbatzan dagoeneko izendatu dute Larrabetzu herri independiente, EH Bilduren aldeko bozkarekin eta EAJaren abstentzioarekin. Bestalde, EH bai eta Itzina Gazte antolakundeko kideek aurtengo aberri eguna antolatu dute apirilaren lehenerako Donibane Garazin. Ipar Euskal Herrian arrakasta bildu nahi duen ekimena, herriak eraiki, herriak erabaki lelopean egingo dute. Herria eraiki, hor nahi duguna da orai arte egiten den bezala herria eraikitzeko hainbat tresna sortu dira, Sehaska, Euskal Komunikabideak, Laborantza Ganbara, holako hamarnaka tresna. Guk segitu behar dugula beti bide horretan, tresnak sortzen, Euskal Herria burujabetzara eramango dituzten tresnak sortzen, hor sortu ere bai Euskal Elkargoa, lehen instituzioa dena Ipar Euskal Herrirako. Guk argi dugu hori ez dela aski, ez dela guk nahi dugun instituzioa, eta beraz uaidanik hasi behar aldarrikatzen beste mailako instituzio bat. Beraz, herriak erabaki lema da gehiago erabakitzeko eskubidari lotua. Hor ikusten dugu azken hilabetetan eskubide hori
aldarrikatzen eta bai eta ere egikari zen dela Europan gaindi. Eskozian hori onartu zuten ingelesek, han egikaritu zuten. Katalunian aldarrikatzen dute, baina ikusi dugu Espainiak estatuaren erantzuna nolakoa zen. Eta baita ere Kortxikan ari dira horren aldeko, horren bidean lanean, horre ikusi dugu frantses estatuak ezezkoa eman diela. Eta bestalde Kaledonia Berrian ere bai hor udazkenean badute referendum bat egitekoa. Beraz, guk ere Euskal Herrian nahi dugu erabaki. Nahi dugu guk ere bai Euskal Herritar gisa gure geroa gure eskutan hartu. Beraz guk aldarrikatzen dugu erabakizko eskubidea Euskal Herriarentzat ere. Adierazi dutenez, independentistak sareak Iruñean antolatu duen aberri egunari oihartzuna eman nahi diote Ipar Euskal Herrian ere. Menpekotasunetik askatasunera burujabe hobe mezua zabalduko dute Nafarroako hiriburuan. Espainian eta Frantzian inboluzio politiko bat gertatzen ari dela ondorioztatu du independentistak sareak, eta Kataluniako prozesuan Espainiak erakutsitako beren hitzetan ultranazionalismo bortitz eta ukatzaileak gordintasun hori argiago erakutsi duela. Apirilaren 8an beteko da urtebete, etak bere armategia Frantziako poliziaren esku utzi zuela. Hoiek hala eta urteurrena baliatuta, presoei, biktimei eta armagabetzeari buruzko foro bana antolatu du bakebideak asteburu horretarako. Angel Berrueta oroitu dute gaur Iruñeko Donibane auzoan. 14 urte dira Valeriano de la Peña Espainiako poliziak eta haren seme Miguel José de la Peñak Angel Berrueta tiro zil zutela 2004ko Madrigo atentatua etari egozten zion kartel bat bere okindegian jartzeari uko egiteagatik. Izaera politikoko biktima izan zela aitortu zuen Iruñeko udalak. Badatoz udaberriko oporrak eta arekin batera turismoaren gorakada. Itxura guztien arabera, Donostiako pisu turistikoen ordenantza berriak ez du eraginik izango datorren oporraldi honetan. Izan ere, Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzen denean sartuko da indarrean, eta udal gobernuaren aurrikuspenen arabera, Aste Santuaren ondoren izango da hori. Aldezarra eremu betetzat jotzen du araudiak, eta eskaera handiko eremu izendatu du, erdigunea, Gros, Antiguo, Naizegi auzoko eremu batzuk. Hoietan, pisu turistikoak lehen solairuetan soilik ezarri ahalko dira, eta hiriko gainontzeko eremuetan solairu guztietan ezarri ahalko dira pisu turistikoak. Aurrez zegoen ordenantzatik egindako aldaketa handi hori kritikatu du Felix Sotok, hirigintza batzordeko presidente izandakoak. Nosotros metimos una ordenanza en la que solamente hasta en el primer piso podía haber otro tipo de actividades que no sea el de vivienda, que no sea el residencial, pero la primera planta. Podía haber academias, que de hecho las academias hayan estado, o sea, te refiero hasta el primer piso y demás, o sea, el bajo y el primer piso podían ser, que no necesariamente tenían que ser. Eso podía ser residencial, incluso el primer piso, pero bueno, si alguien podía cambiar o lo que sea. Soto kargi du arautzeko aitzakian legezkanpoko jarduera bati atea irekiko zaiola Donostian. Que el fenómeno son ellos. Es un fenómeno que ha entrado en el ayuntamiento, que no sirve a los intereses de la mayoría de la gente. Está al servicio de unos intereses mínimos de gente que está por el dinero. Y esto lo convierte todo en dinero. Y no viene más que dinero en todo. Dice que van a regular. No lo vais a regular. Estáis aumentando las posibilidades de que exista eso. Y vais de alguna forma a legalizar lo que en este momento es ilegalizable, que ya existe. Aurkeztu dituzte asteburu honetan loraldia jaialdian ikusgai izango diren hainbat ikuskizun. Larunbatean sagartu antzeslana eskainiko dute Ika antzerki eta oinkari dantza konpainiek, kanpo santzokian. Ika teatroko agurtzane intxaurragaren arabera, sagarrari begira dimentsio historikoa eta simbolikoa jorratu dute sagartu obran. Bidai bat da, bi geruza dituena, eta batean gure tradizio horretan erreparatu edo gelditu nahi izan nuen. Gure tradizio honetan sagarrondotik, hasten direnetik, jaso, txikitu, nola bihurtzen dan sagar hori azkenean sagar edatekoa, ez? Eta bigarren geruza hori, sagarrak berak historian zehar izan dituen hainbat eta hainbat esan nahi, holtza gainean jartzeko aukera ematen zidan. Ebak lehenengoko aldiz sagar horri erreparatu zionetik. Askotan emakumeei lotuta etorri dela sagarra, pekatu gisa, eta pekatuak mahai gainean jartzea asko gustatzen zait. Igandean berriz, Oteizak 110 ikuskizunaren hainbat emanaldi eskainiko dituzte Kukai eta Jantiaka konpainiek Euskalduna jauregian.
Kukaiko Jon Maiak nabarmendu du, Jorge Oteiza jaio zenetik 110 urte beteko diren arren, haren hitzetan oinarritutako ikuskizunak gaurkotasun handia izango duela. Jorge Oteizaren jaiotzatik 110 urte betetzen direla. Iruditu zitzaigun oso aproposa zala, alde batetik Kukaik zeraman lan lerro honetan, eta gainera guretzako hain berezi izan den urte honetan, pixkat gure memoria ere gogora ekartzera, Jorge Oteizaren hitza, batez ere bere hitzean oinarritzen den ikuskizun bat delako gogora ekartzea, eta aktualidade bizikoa dela Jorge Oteizaren hitza eta bere esanak eta ikuskizunean bertan entzuten eta ikusten dugunean bera, gaur bertan sinatzeko moduko zerak direla. Amaitzeko Mizel Teretek eta Treber Sedantza konpainiak igandean La Fundizion gunean aurkeztuko duten Lekeitiokoak ikuskizunaren nondik norakoak ere aurkeztu dituzte. Mikelagoarekin oinarrituta edo lotuta dagoen espektakuloa bost kantu izango dira, bera bakarrean etortzen da, Mizel Teret eta La Fundizion izango da.